Kaixo denoi, asteko albisteen errepasoarekin hasiko gara. Kalte handiak utzi ditu itsas denboraleak batez ere Bermeon. Frantzuen haitzetan, Olatu Orman, Portusarreko Moian, Arrantzaleen Lonjetan, hainbat izan dira itsasoak egindako kalteak. Udala administrazio ezberdinekin harremanetan ari da kalteak zenbatzeko asmoz. Domeka goizaldekoen batak kalte handiak utzi zituen eskualdean, batez ere Bermeon, Elantxoben, Muntakan eta Ean. 10 metrora arteko olatuek Bermeoko Olatu Orman, Portusarreko Moian eta Frantzuen haitzetan eragin zituzten kalteak. Ura Arrantzaleen Lonjetara ere sartu zen, baita portuko hainbat tabernetara. Bizkaiko Kofradien Federazioko presidente Iñaki Zabaleta bermeotarrak esan duenez, Bermeoko kaia eta Lonjetako sotoak berritu edo berriak egin beharko dituzte. Bermeoko alkate Idurre Bidegurenek esan duenez, kalteak zenbatzeko eta irtenbideak bilatzeko lanean hasiak dira. Horretarako, erakunde ezberdinekin harremanetan eta elkarlanean ari dira, bakoitzak bere eskuduntzakoak diren kalteak identifikatzeko. Eusko Jaurlaritzako ingurumen eta lurralde politikako sailburu Ana Oregik azaldu duenez, denboraldearen ondoren Euskal Portuetan egin behar diren konponketen behin-betiko kostua zehazteko goiz da oraindik. Hala ere, behin-behineko balorazio bat egin du Jaurlaritzak, eta horren arabera, Bermeon Fraitzuen kai muturra hautsi egin da, eta kalte handiak sortu ditu Lonjetan eta sarbide kontroletan. Gainera, dikearen bizati puskatu direla zehaztu du, baita pantanala suntzitu egin dela eta 12 ontzi ondoratu egin direla. Kale argiekin ere arazoak izan dituzte Bermeon. Mundakan ainguratze elementuak suntzitu dira, pantanal bat desagertu da eta 3 ontzi ondoratu dira. Eako eta Elantxobeko datuen berri bestalde ez dute eman. Asteburu honetarako ere, olatu handiak iragarri ditu Euskalmetek eta alerta laranja ezarriko du segurtasun sailak. Arketan kanpin ekologikoa egitearen alde agertu dira Busturialdeko alkatedanak. Kanpinaren aurrean batu ziren joan den asteburuan. Udalaren proposamena babesteaz gain lanpostuak mantentzeko eskatu zuten. Espainiako ingurumen, elikadura eta nekazaritza ministerioak kanpinak betetzen dituen lurren desafekzioa eskatzeko erabakiaren aurrean, Busturialdeko herri guztietako udal ordezkariek agerraldia egin dute Arketan bertan, azpiegitura ekonomiko horren aldeko jarrera adierazteko. Arketan, kanpin iraunkor bat egiteko Ibarrangeluko udalak daukan egitasmoa txalotu dute, proiektuari bere babesa emanez. Azpiegitura hori guztiz beharrezko ikusten dute, besteak beste eskualderako zerbitzuak emateko eta lanpostuak mantentzeko. Halaber, kosta mugapeak inguru horretarako egin duen proposamena egokia dela deritzote. Aparkalekuak, mailak eta aulkiak proposatu ditu. Eta horrek, eskualdearen eta Ibarrangeluren sare ekonomikoa suntsitzen lagunduko lukeela deritzote alkateek. Beste hainbat herritan egingo duten moduan, erabakitzeko eskubidearen aldeko gizakatea egingo dute Gernika Lumon ere. Martxoaren 30ean izango da. Gure esku dago herri ekimenaren aurkezpena egin zuten joan den asteburuan Gernika Lumon, eta horregaz batera, martxoaren 30ean gizakatea egingo dutela iragarri zuten. Gernika Lumon bertan, herriko ikirol instalazioak lotuko dituen gizakatea egin gura dute, eta horretarako 1000 herritarren parte hartzea beharko dutela aurreikusi dute. Era berean, hainbat jarduera ere antolatu gura dituzte martxoaren 30erako. Aurkezpenean esan zutenez, herritarron ordua da. Euskal herritarrok nazio bat osatzen dugu, eta horren bestez, erabakitzeko eskubidea daukagu. Eskola garraioko begiraleek akordiorako oinarriak zehaztu dituzte Eusko Jaurlaritzagaz. Hala, joan den astean hasitako greba mugagabea bertan behera utzi dute. Ultraaktibitate mugagabea erdietsi dute eskola garraioko begiraleek Eusko Jaurlaritzarekin. Horrez gain, esparru ekonomikoan ere hobekuntzak lortu dituzte. Akordio batera heltzeko oinarriak zehaztu dituzte eta joan den astean hasitako greba mugagabea bertan behera utzi dute. Gernika Lumoko, Bermeoko, Gautegi Sarteagako eta Arratzuko eskola publikoetako begiraleak izan dira greba egin dutenak. Korrikalari gazteei zuzendutako teknifikazio eskola eskainiko du aurten Arrolapek mendi lasterketetan trebatu gura dutenei zuzenduta.
16 eta 23 urte bitarteko korrikalari gazteei zuzenduta dago teknifikazio eskola. Arrolapekoek diotenez, eskualdean korrika egiten duten gazte asko daude eta batzuk mendilasterketak probatu nahi dituzte. Hala, teknifikazio eskola ikasteko aukera ederra dela diote. Bermeoko kanpos enpresaren laguntza izango dute eta Euskal Herrian aitzindaria izango den formakuntza eskola izango da. Izena eman gura dutenek, otsailaren 14 baino lehen egin beharko dute. Saskibaloian Bartzelonako taldea hartuko du Gernika Bizkaiak etxean, eta eskubaloian Euskal Ligako lehen partida jokatuko dute Urdaibaiko gazte mailako neskek. Eta asteburuko eskaintza kulturalari begira, gogoratu Benito Lertxundik kontzertu emango duela Gernika Lumoko jaialai pilotalekuan ibilaldi kulturalaren barruan. Eta makilak eskuan, Santa Eskean ateratzeko aukera izango dute herritarrek Aiangizen eta Nabarnizen. Santa Ageda bezperan ere, hainbat izan ziren, kalera atera ziren herritarrak. Guk foruko bideo batekin agurtuko dugu albistegia. Gogoratu bitartean, busturialdea.hitza.info atarien izango duzuela, azken ordukoen berri. Ondo izan.